igande honetan Sortuk independentziarako bidean herria aktibatzera deitu du. Gehiago jakiteko gurean da Paulaka Sortuko Bizkaiako arduraduna, egunon. Egunon. Bueno, herria aktibatu eta indarrak batzeko aldarria egin du Sortuk. Gaur egun Sortuk ezakit nola ikusten du herria aktibatzerako beharrean edo zein da temperatura zentzunetan. Nik esango nuke beharra beti dagoela, ez? Gehiago gurea bezalako herri txiki, zatitu eta zapaldu baten kasuan, baina bueno, guk bai irakurtzen dugula momentua, arreta jarriz, azken aldian herri aktibazioan eman diren urratzetan. Ikusten dugu, bueno, alde batetik esker independentismoa sekulako indarrez, ez? Eta horrek esan nahi du hemen badagoela herri bat, askapen prozesuan aurrera egin nahi duela, baina ikusi dugu mugimendu feminista herri oso bat aktibatzen, greba orokorraren bidez eta zaintzea eskubidea zentroan jarriz. Ikusi dugu euskalgintza mai gainean kolpe bat emanez, kontseiluak deitutako manifestazioan eta herri-herri antolatutako erantzunetan, ez? Jasaten ari garen oldarraldi ez bakarrik judizial, baina bereziki judizialaren aurrean, ikusi ditugu gazteak konformatu gabe eta erasoen aurrean antolatzen, eta bueno, beste hainbat eta hainbat arlotan ere, nik uste dut somatzen dela herri bizi bat, gogo biziz, gauzak aldatzeko eta herri hau beste norabide batean jartzeko. Horre, garrantzitsu ere izango da, aldarrikapen horrek ere izan beharko duelako prozesu bat, egin behar bat, estrategia honetan zeintzuk izango dira Sorturen urrengo pausoak eta nola lortuko da gizarte aktibazioa? Bueno, nik uste dut, lehenik eta behin herria egitea dagokigula. Gauden espazio horotan, herritarrekin batera gure analisiak konpartitzea, ondo entzutea, eta elkarrekin herri ikuspegi bat partekatu eta garatzea, ez? Horre bada garrantzitsua herri gisa ditugun erronka nagusiak ondo identifikatzea, eta hauei ekiteko, nondik abiatu behar garen denon artean diseinatzea. Gauza ez delako Sortuk berak bakarrik egitea diseinu hori, Sortuk bere ekarpena egingo du, dagokion tokitik, baina uste dugu herri gisa ekin behar zaiola. Eta hori da guretzat elementu printzipal eta importantenetako bat, herri gisa ekitea. Herri gisa ekitea burujabetza maila handiagoak eskuratzean, herri gisa ekitea ditugun erronka kolosaloi aurre egiteko bidean. Eta bueno, guk bai uste dugu momentu honetan garrantzitsua dela gehiengoak artikulatzea. Hor badelako elementu bat importantea, gehiengoekin ekingo diogulako eraldaketa eta askapen prozesu guzti horri. Eta gu, gehien bat, esango nuke, ez luzatzea erren gehiagi bidea horietan, ez? Herria egin eta gehiengoak artikulatu. Hor, hauteskunde garaiak pasata ere, irurteko tartea hasi da orain, bidea batzeko aldarrikapena ere egin da, eta zentzuenetan ere ez dakite bateragarriak diren Sorturen proposamenak, eta EAJ-ak ere berriki adirazi du, orain dela, estatus berria negoziatzeko garaia, ez dakit? Zer esango zenuke zentzuenetan? Bai, alderdi egunean egindako deklarazioak irakurrita, alde batetik behintzat oratorian pozgarria suertatu zait, entzundakoa. Badela garaia momentu honetan estatus berri bat mai gainean jartzeko, estatuekin daukagun harremana eguneratzeko, eta buruat nazioa aitortzan oinarrituta eta erabakitze eskubidearen logikan, ez? Hori alde batetik eta bigarrenik, precisamente hori ere aipatu da, ez? Hemen adostea, gure artean adostu beharra eta Madrilera ekitea herri bezala. Guk irakurketa hori konpartitzen dugu. Egia da, guk guretzako EH Bildu da horretan agente aktiboagoa Sortu bera baino, guk hori gehiengoen artikulazioan horren aldeko apostua egiten dugulako, baina irakurketa konpartitzen dugu, hau da, badago aukera bat, momentu honetan guk aspaldidanik esana dugu, aukera badagoela, herri hau beste burujabetzako eta batzuetara eramateko. Nik ez neukan argi ze irakurketa egin zezakeen EAJ-ak honen inguruan, baina badirudi alderdi egunean ala esan da, irakurketa berdina egiten da, kontua da, irakurketarekin ados bagaude eta helburuarekin baita ere lan egitea dagokigu, eta hor esker independentismoa EH Bildu eta Sortu baita ere noski bidean topatuko dute horretarako baldin bada. Hor baita ere aipatzen zenu, badagola aukera, baina horretarako ere zer esan handia izango du Espainiar Estatuko gobernagarritasuna, ikusi dela azken aldian apur bat kolokan dagoela Espainiar Estatuko gobernuak, ez ditu nahi beste bozketa eraman bere aldera, ez dakit zentzu horretan ere zer eginare ikusten da?
Bai, egia da, bueno, guk mai gainean jarri izan dugun beste elementu bat bada 78an jaiotako erregimena krisian jaio zela bere horretan ez zuela erantzun baikorrik ematen herri honen beharrei eta bueno, krisi hori azkartu egin da, azaleratu egin da, definitu ezagun nahi dugun moduan, baina horren sintoma ere bada gaur egun gertatzen den eta egia da gobernua ez dagoela bere momentu onenean. Guk hala ere argi daukagu, aukera lehiotzat jotzen badugu momentuan dagoen indarrarremana eta eratu den gobernua, bueno, bagoazen herri gisa aprobetsatzera momentu hori eta gure demandak bertara eramatea. Ez gaitu beldurtu behar nolabait guk eztabaidak bertara eramatea herri gisa horrek bestelako kondizionante batzuk ekarriko baldin baditu. Ikusiko dugu zer ematen duen, guk uste dugu hori, badagoela aukera, badagoela denbora, kontua da elkarrekin jotzea eta ez bakoitza bere aldetik. Hor, Katalunian ere ikusi genuen urria bateko erreferendumean indarkeria bortitza izan zela, 7 urte pasatare ondoriak badaudela, gaur egun. Euskal Herriak zer nolako irakaspenak eta zer nolako elementuak jaso ditzake prozesu horretan? Batetik, estatua prest dagoelako, berezku dagoen oro egiteko, askapen prozesuak eteteko, eta horretaz oso kontziente izan behar gara, ez? Voluntarismo ariketak alde batera utzi eta estrategia argiak planteatu behar dizkiogu gure herriari, hori alde batetik. Eta bigarrenik, Kataluniak ekin zion adostasun maila oso handi batekin, bide horri, herri gisa ekin zion, instituzioak bazeuden prozesu horren zerbitzura, herri aktibazio itzela zegoen helburu horren bidean, norbera bere esparrutik, eta ikusi zena izan zen, baina inongo zalantzarik gabe, herri bat askatasun gozez, eta herri bat antolatuta, eta parean esan dakoa, estatu bat dena egiteko prest. Eta hala ere, aurrerapen handiak izanagatik ere, oraindik, askatasuna lortze bidean dago Katalunia. Orduan horrek guretzatze irakaspen atera beharra, batetik, batasuna behar dela, herri gisa ekitea, eta kontziente izatea parez pare ditugun estatuen boterea zein den. Eta horregatik ez etzitzea, ekiten jarraitzea, baldintza berriak sortzea, eta nik esango nuke, eta hemen agian baldintza berriak sortzen doazen enean, moldatzen jakitea, eta moldapen horien bitartean, aurrerapenean segitzen jakitea, ondo asmatzea momentuarekin. Hor, Naziometroak argi esan du, Euskal Estatu baten aldeko jarrera nabarmena dela, baldin eta honek ez baldin badu gatazka sortzen, posible da, independentzia gatazkarik sortu gabe? Beharko luke, hemen badagoelako entidade bat, hemen badago nazio bat, sozialki, kulturalki, historikoki eta politikoki ezberdina dena, sujetu bat, eta sujetu den enean, bere erabaki propioak hartzeko gai eta gai dena eta eskubidea dukana, ez gara objektu soia. Beraz, ikuspegi demokratiko batetik, beharko luke izan, inongo gatazkarik gabe, konpondaitekeen elementu bat, konfrontazio demokratikoaren logikan. Orain, lehen esan bezala, badakigu parez pare zehaztatu ditugun, bakoitza bere izaerarekin, baina biak ukatzaileak. Orduan, bai, zintzoak izaniz, zaila izango da, baina, nik uste dut horre badagokigula guri, nazio honen izaera behin eta berriro mai gainean jartzeko aktibatzea, kaleak hartzea, auspotzea, herri gisa ere antolatzea, eta horrek ekarriko du sostenga ezina izan litekene egoera bat, eta nolabait, gatazka politikoaren azaleratze horrekin, honi irtenbide demokratiko bat, eman beharra, mainan jartzea. Hor, esaterako adibidea jartzearen ere, esfortzu ekonomikoak, ekarditzak ere prozesu independentista batek. Ekonomikoki Euskal Herria aro oparoago batean egongo balitz, uste duzu gizarteak prestutasun handiagoa izango lukela sakrifizio eta aktibaziorako agian? Ez dakit, ez? Nik errefusatzen dut geroz eta txarrago askapen prozesurago beagoa denaren ideia, hori ziurtasun osoz. Orain, egia da, momentu oparoak dakarrena dela gizarte bat, nolabait, segurtasun gehiagorekin baldin badago, gehiago arriskatzeko edo hori esan hori da. Baina, nik uste dut ala ere hemen herri honen askapen nazionala ez dela, soilik oinarritu behar, ongizate handiagoan edo beste, nik komentzituta nago, herri honek badaukala gaitasun komunitario nahikoa aurrera egiteko, eta nahikoa beraztasun sortu, eta beraztasun hori era egokian banatzeko. Detxo, esango nuke, galga momentu honetan da, gure buruak antolatu ezin izan nahiko genukeen moduan, eta estatuek
jartzen digutena. Beraz, ez dakit momentu ekonomiko honenean, herri aktibo zeiolako aukera gehiago egongo lirateken edo ez, dakidana da, momentu ekonomiko egokiagoak etorriko direla herri honek burujabetza kuotetan aurrera egiten duen enean. Eta uste dut momentu txarrenetan ere herri hau ikusi dugula. Aktibo, 2008 inguruko krisialdi ekonomikoan, herri hau kalea hartzen egoten zen egunero, bestelako eredu baten alde, murrizketen kontra, eta burujabetzaren alde logika horretan, beraz. Ez dakit, ze analizi egingo nuken zehazki, baina ez dut uste kondizionantea denik. Ederto, guzti hauekin gelditzen gara, Paulaka, eskerrik asko, goiz honetan gurean izateagatik. Zuei, gonbidapenagatik.